Kaixo beno izan moduz, Joko Onan zaude, Gazteak eta Printzupeko egoiztutako podcasta da hau, eta askotan gustatzen zait esatea azalpenetan, zer den Joko Ona, agian igual ez dakipa, baten bat despistaturen bate oraintxe iritsi da, eta ez dakiz zer den Joko Ona, eta ez daki nire alboan, euskal erreferenteak dien bi emakume ditu dela. Beraz, hori garrantzitsua da. Nire eskerreta, Lore Nekane Biela Beitia. Aupa. Hola, Lore. Normalean olatza goten da, baina ez. Eta nire eskumatara, hola, Salvador. Kaixo. Hola. Zer maduz neskak? Osondo. Gure erdian, beti horregoten da, eta horre bai, Ainhoa Vitoria. Esto es Erreferentea bera bai. Mondragon. Ainhoa Vitoria, Mondragon. Ez aztu. Gaur beldurraren kultura zarituko gara, kaleari buruz. Imaginatu dute baduela meloi itzarra, mosteko. Kareta jarriko dugu eta gero bueltatuko gara. Kareta eta bagatoz. Joko Ona. Ainhoa Vitoria, Olat Salvador eta Lore Nekane Biela Beitia. Hementxe gaude, beldurraren kulturari buruz hitz egiteko, sistadak, begiradak, piropoak, kalea segura da, zuentzako, segurua da. Niretzako argita garbi ez. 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 Ez da be. Ez. Izan da inoiz, hori ere galdera, ez? Txikitan zezinen konstientea. Txikitan, dala igual, zaurgarrien zehar momentua, baina ez dakizu... Baina ez zara Ez dakizu zehar iskuki itzakezun, eta... onerako eta txarrerako. Bai, beldurra sentitu dozue? Bai. Benetako beldurra. Bai, askotan. Benetako beldurra. Berrobetakoa, Bildirri. Bai, sentidu dugu, eta ni bakarri noan etzera gehu ez, gau ez ez dagoenean jenterik kaletik, giltzek eroten dute esamen imite eskuen. Gero ez dakite erabiko badotez, baina seguro hau sentiduten. Puño amerikano. Bai, seguro sentitu dute dena, eta igual gero ez neko irabiko, baina ez dakizu inoz bezer pasako jatzen, entunten dire gauzea horren beste, eta, emakume izen da, beste plus bat da, ez da, bilurrepastako, emakuma edo beste motako pertsonak bebai, baina gizonek askonparata, jolin, eske eurek igual ez dire konsiente edo bakarritua zenan etzera, tranquilamente doaz, moskor, zeinez moskor, lasai doaz. Neri behin, eski bentso goratu naiz. Lagun bate kontatu zidan, iritsi zala parrandan eta bere etxera egotzeko eskaiera mekaniko batzu daude, eta goizeko zazpitan jartzen zituztela martxan, eta ordu horrenago iritsi zara, esan zula, menitxengo eta lokartu zara hor. Netzat da, hain pentsa ezina hori egitea, eta zuretzat hain normala. Joe, esan guratxua hori, Guk eske, adolescenteak aranetik, ez da nebera bezaroan, entzunten dauzulako, bai. Ez joan kaletik bakarrik. Nori esaten dauzku hori, emakume hori. Ez joan bakarrik kaletik. Ez joan holan jantzitxe. Ez erakutsi horren beste bernak edo titiek edo tal. Eta kauen, bilurre sartzen dut, eta emoten dut zure esku dauela zuri zeu zerbastea. Eta zure erru edela zeu zerbastea nahi datu. Honi buruz hitz egingo dugu, guk asko dugu gozateko, baina beste gonbidatu bat ekarri dugu, beti bezala, kapituluro izaten dugulako hemen, emakume bat, euskal gaztetxoentzako oso ezaguna da, emakumea da gainera, bera aktorea da, abeslariare bai, goazen telesaian ari da, bagoaz lehiak eta irabazi zuen, eta, antzerkian ere, hainbat antzeslanetan ikusiko dugu, itxatxita estoiko musikala, kutsidazu bidea Isabel, besteak beste. Eta gurean da, noski, Maria Redondo. Kaixo. Maria, ongi etorri. Eskerrik asko gombidatzeagatik. Oso, no? Berriro. Esan ingo dugu. Ez da lehen aldia, hemen zatzena. Baina arasotxo batzuk izan genitxun, eta berriz ingo dugu zurekin gaurkoa. Eskerrik asko bi aldiz etortzeagatik. Bai, zue. Asko eskertzen da, egia da. Maria, zuri galdera iguala, segurua da zuretako kalea? Ez. Guretzat ere, niretzat ere, zuei bezain beste nahi beldurra ematen dit, bai. Gauetan batez ere, beti sentitzen duzu, bakarrik jutek nolabait, zuk esaten duzu, sentitzen zula zuk ere errua zurea dala zerbe gertatzen bada, eta zuk giltzak beste batzuk hori, telefonoz, igual deiak edo WhatsAppeko taldetatik ere audiok bidaltzea, naiz eta gero inork ez entzunez, baina hori 7 minututako audioa bidaltzea lagunei bazpare. Jende ikusi ezala norbaitekin zaudela, beti hori bakarrik bazoa sentsazio hori
behar dezula norbait zurekin egotea denbora guztin, ez? Eta bai. Beste gunean hasi ginen grabetan, gero lotu ingenduta, klaro. Olatze komenta zeuen, zelan berak baiten zeuen, eta niri bepasaiat, telefonoz berbain berran, telefonoz berbaiten zauzenaren plantak egin. Osa, guzurretan, inori deitu barik. Oso ridikula, baina disuasorioa da, Osea, benetan. Bai, gainera, zube distraitzeko modu bada, baina, bueno, baita ere, segurtasun hori emateko eta horrez hurbiltzeko, ez? Ba, hori da, distraitzeko, eta gaina pentsatuzula lehenago iristeziala pixkatu etxea, ez? Ematen zu sentsazioa, distantziare txikiago tuiten dela. Gauze bat gure nagoen esan, eske, lehen ez dut ondo azaldu, lehen esan dozelan gizonek konparata. Gizona esaten dutenan gure dut esan gizon cis hetero bat. Bai. Ze ez pasara hori, beste klase bateko gizon bat pasara, igual be, zentu balzara bihurtute kaletik gauez bakarrik zoazenean. Egun ez beba, gauez txarra. Gizon txuri cis hetero. BBVA ditzen da, ez? Baron blanco... Ez dakit nola zan. BBVA. Bai, bat zegoen nola historia. Blanco, baron, baron... Osa zan, bueno, zaki nola zan. BBVA gero aditzuko. Ziklauietan sartzen. Ze baron ubegaz da, gero. Bai. Konturatu naiz fantazitza edala. Ez dakit, gero ikusiko. Txikiatuko dago, hori da. Uda honetan izan dugu eredurik garbiena, beldurrarekin zer ikusia izan dagoena, ziztaden kasu hoiek. Ez dakit zuek zer sentitu zinuten albistetan ikusita. Irakurrita, bai, ez? Zuk esatuzuna, ez? Igual, errua edo sentitzen duzula, ostras, igual nik inbiar dut, baina edabideek ere ez dakit ondo jorratu duten gai hau. Beti emakumeoi arrisku hori erakusten, baina igual beste buelta eman barik, ez? Zergatik, ari zarete hori egiten, ez? Bai, nik uste, bai, nahi, ematzen sentsazioa guztia zela pixka bat, emakumeek zer egin dezaketen ziztada bat ekiditeko. Beti ardura guztia gogan jartzen da. Gizonek zer egin ziztatzaile ez izateko, ez? Baina, bai. Eta zuek beldurrik sentitu zinuten, ez dakit, festetara jun edo ez jun erabaki hori ziztaden kontura erabaki zinuten? Bai, Bilboko jaietan nipentza neuen. Ze pasako da Bilboko jaietan? Bilboko jaietara joango gara, eta karo, gero erabaki gendun zelan ez gara joango. Ez gara gu geratu behar garenak etzean, horrek geratu behar diretzean. Bueno, ez dire olako pertsonak existitu behar, bai existituten badire, geratu zuen etzean zuen gauzetxarrak hor zuen bakardadean, eta geratu hor. Akauen, beti da gure errue, eta zutino zune gure esku dauela. Eta zein gu, etzean geratu, urten barik? Bueno, gainera, ardura gehiago zukaten agian, ziztatzen zuten agia zirikatzeko edo bromakiteko, aldezu esan telebistan ere, ez egin hori, porque ez daka puta graziarik. Eta hori ez nuen entzunik. Hori ere egin zen, ez? Ze puntutaraino ridikulizatzen da gure espazio seguro bat sortzeko behar hori, hori jendea egiten dula brometan. Ja. Eta bromak gaitik, gero, bueno, ziztadak egon dire, baina ez da egon drogarik, ze bromatan izen da. Eta, como de, esteko garrantzi, horren besteko garrantzi euki, niretzako garrantzi handi bebaideko, ze bilurre sartzea da bebai. Eta gero horre dakarren guztia, ze gero jutentzea ziztatu nagutaz dakiz eta izute sinisten. Horre dakarren guztia, ez? Da nola baita estaltzea baita, benetan garrantzitsua da arazo bat. Igual da, nik ulertzen dut asko ere, egiten dela kontzientzia hundirik ere ez daukatelako, zer gehienetan ere, gizon txuri heteroak izango zian, hor bromatan ibiltzen zianak, eta da pixka bat, hori, guretzat ere emakume bezala iruditzen zaide, gauza duden bezala daude, eta naiz eta brometan, ze bai, broma bada, baino estaltzen naizea benetan handia dan arazo bat. Eta benetan bisibilizatu din behar den arazo bat. Jendek ikusi ezala hori ez daula ondo. Eta bromatan egitea, evidentemente, etzea pertsona bat zuzenen ziztatzen ari, baina aizea hori, tapatzen benetan zulo handi bat. Niretzako ja bando aukeratu duzu. Hori egiten badezu, ja badakizu, nila badakizu ze bandotan zauden, eta niretzako urruti. Eta bromatan begon dire ziztadak, jentea urten duena horrotz bategaz, kalera, ez da jeringia bat, ez da susartuko zedez, baina horrotz bategaz, non horri inolan, eta gero beste bateri... Zein da zure helburua hori egitean? Jarraitzea gure sumisioa bermatzen. Baina, eurotezan, gaixotasunek be kontagio inaldozuz? Bai. Aparte? Bai. Broma horregaz. Bilurre sartu eta ganera gaixotasunek kontagio,
Amaia Agirre bertsolariak argian esaten zauen, berria markatu artikulu baten esaten zauen, zer da, ziztadaren beldurra edo beldurraren ziztada. Eta oso esanguratsua iruditzen jatez, beldurra nola sartu zen, uda partean, gero, batean, desagertu da. Bai. Albiste guztietatik. Gaina akorratzen naiz. Ez da usnarketarik egin, eh? Bai, akorratzen naiz behin parrandan irten ginela, eta gendela, hori zu kuadriakin zare daten, eta batzutan komunea sartzeko gogoa sartzen zaizu, eta beste inorri ez, esatezu, bueno, hemen gelditzen bazeate, hemen gelditzen bazeate, jungo naiz eta bueltauko naiz. Baina hemen gelditzen bazeate, eta behin hori nola, komun portatil hauetako batea jo nintzen, eta irtetzeakoan enitula aurkitzen. Udan. Eta nik hartu nuen sustoa hor, gaina nire aserretu nintzen ere lagunekin, eta jo nintzen esan, mesez gauza daude bezala daudela, mesez itxoin, osa hurrengoako egon favorez, eta igual 5 metro eskubirago zeren, baina nire beldurra, sentitu nuna, nik uste sekula naizela hain bildurtuta egon, Ez que zeraiti sentu bergara holan, ez que desastre bata, jo. Eta komunera jutiana eta bakarre jutiana. Hori gaina behi da zer dan, komunea jutea dela. Txixia itean ikola dela. Behar bat baita ez nahi dut. Eta, eske, karo, ezin dozu ekitu, lehen modan egon zen, traguen zeu zerbotatea. Eta, bueno, ez basaz mozkor, baiona zera trago gazolan. Eske, zizta bat ezin daki ditu, eske, imposiblea da. Eta, orduan, komunea zoazu bakarrik, eta pentsazu, edozin momentutan, eta igual esan anteretan berez. Pintxazoagaz, jenten artean zauzolan. Orduan, zelan ekiditu hau, ezin da ekiditu, bai, etzean geratuten da ez urtetan, orduan zer ezin bargara. Emakumeak beti lanera joan, buelta, umeak jagon, talotara joan. Osea, ezin dugu urten, kalera. Bira, orain hori esan dezula gogoratuet Japonian, badaudela bagoi batzuk metroan ez dianak mixtoak. Uste emakumea bakarrik sartu daitezkela dauden eraso guztiengatik eta igual ere behar ditugu olako guneak, ze bestela eskezkea egongo, ez gara sentituko seguro inon. Osea, badaude taldeak herri desberdinetan kriston saiak eragin dutenak ere espazio segura sortzeko, laguntza izute etxera, jartze dituzte protokoloak, telefono bat, zer pasatzen mazaizu, eskerrik asko jende honi, baina, klaro, eske errotikan mozten dugun arte lakra hau, osea, komunen aipatu dezu eta ziztadena, baina eske ez da behar ziztada eukitzeko arrisku hori, ze nik gogoratzen da diskoteka bateko komunetan ez egola pestiorik eta gogoratzen momentuan, pentsatu nun, oain sartu daiteke edo zein, edo zara gauza gertatu hemen, porque ez da inorrenteratuko. Musika tope dago ganera. Eta hori da, eta denbora guztian arrisku hori egon bar da gure bizitzan, bakarrik eta gauz gaudenero gehiago. Gaua, batez ere, kalea ez da segurua, baina gaua areagotzen da, ez da? Segurtasun falta hori. Eta autobusak, trenak, ez dakit horrik seguruak dien zuentzako. Ze, agian bakarrik zoiaz, baina esan duzuna ez, Japonen badau, baina hemen zuek segurtasun hori sentitzen duzuen, eiz eta bakarrik egon. Baitu horrez dut pasetan bilu errandirik. Ez que, karo, geuetan bakarrik autobus baten edo tren baten edo metro baten enaz joan inoz, bez? Ez ere jun. Ez. Normalian jente, osea, bultetuten bazara metro baten, juergan ero que sea geuean, jente gazoaz, lagunek gazoaz. Bakarrik enaz. Nik dura gutxi kontzertu bateako alokatu nun furgoneta bat, eta esan zian, noiz bultatuko zea, eta esan egon, goizeko ordu bitan edo. Eta bira hori dala nahiko goiz, kontzertu batetik bultatzeko, askotan beranduago bultatzen gea, bueno, eta erromeri taldeetan ja, gau pason, oza, igual jagunez bultatzen zea zakit, baina, esan zian, baina gau ez utziko ez zu hemen, gau ez bakarrik etorriko zea, eta bai, eta, pues, kimen egoten dira kamioneroak, ezakize, eta ni hor, bale, hori, zein alternatiba, osea, bai, etorri barra naiz gau ez hor bukatzen dut jornada. Eta iritsin zanarako jonatuta, zorionez ez zegoen inor. Esan nun, ja sartu dia zuzuk beldur bat, nik ez neukana. Osa, gaina ez daukagunean sortzen digute kanpotik beldur hori. Ez dakizu zen, bider, seguro eltanok entzun dugula, amak esaten, gero ez voltatu etzera bakarrik, Geu ez ibili bakarrik, ez ibili bakarrik, geu ez da. Hor barrundeko zu taladra bat emoden, ez ibili geu ez bakarrik, ez ibili geu ez bakarrik, ez que ibili bernaz geu ez bakarrik, bai. Osa, pertsona autonoma bat izen bernaz, ez da. Egon kona segunero, juergan bagauz, zure herrien, oinesuaz etzera, ez da.
kantzeta pasaz da gure basutzera joan, nono gure deu joan ja, osea, nonok lagunduko estetxera, egon barzera, karo, edo gizonen batek lagunduko estetxera, ni bakarrik ez joateko, por favor, osea, niri horrek amaurro moten dut, ez ba, pues cojo y me piro. Eta ya está, eta bilurregaz joaten naz, bai, eske joan berdot. Eta korrika. Bai, bueno, andando como con actitud, no? Eta gertatu izan jatzu, ez dakit, niri gertatu izan jat. Kaletik jun ja gabada, etxera, eta, bueno, pixkat pausua askartuta, eta gizon bat ikusi, eta korrika hasi, baina gizonak ez dut kasmorik ez erriteko, baina konturatzen da, ostras, mehatxua dala niretzako. Gizonei zer esan, kasu erretan, gizon, ziz, hetero, zuri, oiei. Lagun batekot, baten konta ustana, eta pentsanen, jo, ba, ze guai, sabi, ze guai hau iten, zura hau pasabi. Sabi asko dauz, así que hau pasabi. Ni lagun bateke konta ustane, zelan, ba, berak badekola, zentzudune, oza, zentzudune dela, jo, zentzu ez. Ardura dune dela, ez da? Oza, berak behardura batekola, guk zentziduten dugun bi horregan geuetan bakarrikoa zenean. Eta bera bakarritoanean kaletik geubean, berak ez dut sentiduten bilurre, bakarrik badoa eta ikusten badau neskato bat bakarrik doala kaletik, berak iten duela azera saldatu bera. Ja, nik ere hori entzun dut. Alden duiten dela bera. Ze pentsetan dugu. Ez gure emakube hau bilurtutean igaitik atzetik natorrelako ni kale bardinen gu bakarrik geu ez, eta orduen bera aldatzen dela, edo beste bide bat hartzen duela, beste buelta bat, etzera joateko beste bide batetik. Zazan hautzen, jo, eskerrik asko, sabi, segurantzean, niri askotan pasaiat, beste gizon bat hau kaletik, eta igual da pertsonarik onena, baina zu bihurtute zauz, mutil bat hauelako zure kale bardinan gau ez. Eta hori da baita modu bat ez iristeko, ba hori ez, Japonian induten bezala, itea bagoiak emakume ontza bakarrik. Osa, puntu horretara iritsi behar izateare, eta hor gizonek nolabait, berriro, gizon txuri, zizek, abizen guztiekin. Oiek, kontzientzia hartzea, zentzu horretan, nahi iritzu zait pauso erondi badala. Bai, total. Bai. Eta horregatik hitz egin behar da honetaz, azkenan igual gizonek euren artean, holako gauzeta zein beharko dure berba. Bai. Arroparen kontuare karren edutzuet, ez dakit, zuek erabaki izan duzuen minigonarik ez janztea, edo takoiak ez janztea, edo pixkat, takit, eurentzako desiragarria izan leiken zerbait ez janztea horregatik, erropaz aldatzea. Ikustet programan kontatu nula, behin, konturatu nintzala, hori, gauza eskotatuak edo aragi erakusten duten gauzak jazteari utzi niola, eta gero, galdetu inola nire buruari zeba, eta voltatu nintzanean nola gauzak jaztera, ezakit hori, eskote batekin nahi bidez, nabaritu nula, begirada maskulino aldatu zara, eta ez negola eroso, eta orduan esan nula, eski paso, eta orduan momentu aukeratuta, batzutan bai, eta bestetan ez, baina ja, ni niretzat, eta nire, zagen nola esan, lehen etxita ni ondo eta eroso gongo naizela, ez dela pasando. Bai. Zuek, neskak? Egi esan, ez total, jazten hazen ikuruten moduen uste, bueno, ez da beti zukurezu moduen, ez da sakauen bizizaran lekuen edo sositate honetan, bueno, eragine badeko guregan, baina, bueno, takoiak ez, deseroso direlako. Bai, ostantzen batzutan imiteotez minigonak eta beste batzutan ez, eskote handia hau, eskote gitzi hau, sostenik ez dut eroten askotan, normalean, ontxe bestarot. Bardin dazterako, igual nera bezaroan gehiago kostetan jaten, konturatuten azten zarelako momentu horretan, zera genizan diken, horrek. Keres un poco un cacho de carne askotan. Bai, aldi beran bebai nera behazaranean gure dozu mutilien gustokoa izen, bebai. Orden hor da, desekilibrio bat, zure buruen kakanaste bat hau, totala, bai, gaur egun bardin dozte, bai. Bai, nik egia esan askore garrantzia handirik ez diot ematen, justo horrekin bai nahola nahiko pozik nire buruarekin, ze egia da, nik jarri ziotela mugak nire gustatzen zaiten nahi eta gustatzen zaiten nahi,
Eta egia da justu arropa kontutan ez dutela sentitzen hainbeste muga jartzen dizkiotenik nire buruai. Gehiago sentitzen dut nire inguruko jartzen dizkiatela. Askotan hori besteagatik edo, amak, aitak, eta badakit ni pia maiten autelako egiten dutela, baina egia da bai sentitzen dutela presio pixka gehiago inguruko aldetik arropa kontutan, nik nire buruai ezartzen diotena baino. Bai, hori oso transparentia da, adibidez. Hori da. Edo laburrei, Hori motza da, hori da. Maria, zuk kale antzerkia ere egiten dozu, edo inizen dozu, eta EHUn unibertsitatean aukizin duten aukera zuen obra aurkezteko kalean zan, edo zein junal zan, eta hori behizalik espazio ez segurua zuentzako, aktorentzako. Gertatu zen, ez da? Bai. Bueno, batzui ez jakien gustatu edo, eta bueno, zuentzako alako zerbait ez, arte egiten ari zarete, eta seguru ez sentitzea ez da arresi izango. Bai, nik gaina egun hortan oso gau txarra pasan hon. Ze oain sare sozialetan da hon errestasun bat, dana nahi dezun bezala pixka manipulatzeko baita. Eta, karo, guri izan zana, gertatu zana zan hori argazki bat atea zigutela, hau obra da itxatxita, eta karo, gu ere irtetzen gara erdi biluzik. Egia da egun hortan txaketa batzuk jartzea utzi zigutela, ze, karo, lehin den, eta hotza itezon. Baina, bueno, eta hori nintziguten argazki bat atera, eta gero sare sozialetan jarri zuten, komentario pixkat, kritika ez dut esan nahi, porque kritika etzian, zan zuzenen minin nahi hori. Desatxegina, komentario desatxegina. Eta nik oso gaizki pasan non gau hori ikusten olako nire burua baita hor argazkin, mundu guztiak komentatzen, eta bai izan zala pixka bat sentitu genula behi da, antzerkia eta kultura, antzerkia juteko zuk ordaindu behar dezu. Eta eskaintzen dizute ikustea antzerki bat zure unibertsitaten kalean gainea egiten dugu, juten gara kalean egitera olako antzerki bat, moitzen dugu ekipo guztia, daramagu musika zuzenean, et kalean egiten dugu, gero euri hasi zan gainea, eta gandek pianoa geneukan, esanet, gauza horiek kontutan hartzen baituzu pixkat, aldezula beste modu baten jorratu guztia. Eta iruditu zitzaiten errespetu hori pixkat, etzala egon. Eta bai, izan zen oso mingarri izan zen guztia. Aipamen hori ere bai, ez? Beldurraren kulturari buruz ari gara, baina kale antzerkietan, gertatu leiken hori, ez? Bai, nolabait pentsatzezu hori kalen iteagatik emateizula errestasun gehiago hori komentatzeko guztia, ze, karo, ez da antzokitxi baten, ez sarrera ordaindu, eta orduan komentatu dezaket nahi deten guztia, baina batzutan azten zaigu, gustu emakume gauen, eta antzekoa dela azten zaigula pertsonakin nahi gehala. Eta pertsona horiek ere mindu iten ditugula, eta pertsona horiek gero bizitza daukatela. Eta hori aztu iten zaigu. Zegitze zaigu kalean nola dan ona dan, eta dana publikoa dan aldeulain nahi duguna. Eta ez da horrela. Eta gero sare sozialak azak hauen jentea bebai, karo, pantailan atzean dau, ez da zure aurrean, eta orduan errestasun dekie, bai, edo zer gauza esateko. Empatia eta errespetua. Hori da. Bai. Eskatuko dugu. Ontxe etorriko da gure Andrearen buru, ez da gizela zer da bien esaten. Keino batzuk egiten da bil. Etorri ba gure gana. Vale, pentsatu dute greban dago, gatu Ez. Ez dut nahi. Ba, ez tozu nahi. Zer rebelatu zea gure kontra. Beti biltzu zate presaka, eta orduan nik ez dakite zuen jardun hori, eten nahi, orduan. Nahi nizun esan, beste galdera matu balmokezu bota lasai, baina bueno. Lasai. Oso identifikatuta sentitu nahi zela tamalez, guzti horrekin, osea, dana begiradak, ikusta lizunkerio jenden begitan. Ez dugu hitz egin, baina piropoak ere bai. Bai. Mesedez, utzi. Nahi duela gutxi. Eta sare sozialetatik ere monologo batzuk, jendeak, osea, ez dizut erantzun utzi pakean. Zaizu pasa hori? Baten esan ez tiene, si fuese mi hija no le dejaría salir de casa sin nas con un burka. Ai, pum, nire argazki baten Facebooken. Eta nik 17 urte eukin eusen. Eta hori gogorra izan zen bebai, Ez que jenteak esteko... Ez askatasun sentitzen duzun guzti hori esateko, Ke asko, Jenteak ez du pentsetan, Ez teko bururik, total.
Nei azkena duela aste bete edo, etxetik atea goizeko 6etan, eta pasazan tiboak kotxen, eta fiu, eta ni, Goizeko 6etan, ke pereza. Goizeko 6 die, Anera tio, joateko. azken puta, bueno, barkau. A ber, kotxe giztezaren kontra jotzen ez duen. Sastraka. Hau atxegin hau izango da, danontzako. Jone bengoa, Ibartarra da bean, eta da ilustratzaia, bueno, da makina bat, beste dena bezala. Irakasleare bada, itxeitxu argazki kontzeptualak, eta bida, sare sozialetan sekulako booma izan zon, hasi zalako lotzen esaldik eta emakumeen irudik ilustrazioak. Eta behas izanen, ezan hain ohikoa, olako mezu feministak zabaltzea Instagram bitartez. Gaur egun zorionez, poliki-poliki, zuen jardunai esker baita ere, geroz eta ohikoagoa da, esena ez. Zuk itxezu musikakin, zuke partekatzi itxuzun gauzakin, eta bakoitza jartzen duen gure aletxokin geroz eta ohikoagoa da hori, eta eskerrak. Orduan behas izan, emakumen irudik margotzen, esaldi batekin, eta galdetu nion, ea zergatik beti itxen ditun emakumen erretratuk, hemen bere erantzune. Badauz bi arrazoi bat, kanpora begirakoa, azkenean transmititzarean mensaje hori edo emakumen hautan jartzea nahi dut, eta emakume baten irudi batekin lotzea, azkenean itxen dudan ilustrazioetan, bertan agartzen den emakume horrek supuestamente esaten dago esaldi hori, gizonen representazio horik ez dugu behar, nahiko representatuta dauz. Itxen dituan emakumen irudiago izaten dira, ez historikoki gizonek indituzten emakumen irudiak, nik uste dut behintzat. Eta barrura begira, gehiago gustatzen zait emakumen irudia gizonena baino. Margotzeko interesgarriagoa dalako, divertigarriagoa dalako, anistasun handiagoa dagoelako. Zona. Egia da, anistasun gehiago daola nire ustez, emakumen artean. Eta hemen txadibide batzuk, zuen kamisetak barnez, honek euskarrean manejatzeitu, izan kamisetak, tote bagak, bueno, ni eguerak uste, kamisetak pantzen. Aske maite zaitut oso ezaguna, zare sozialetan, batez ere ikusi. Eta hemen txe ilustrazio ondotan, ikusi dezakegu, olatze dauken ilustrazioan, nire etxea zaitut, nire etxean ez zaitudan arren. Hemen beste hainbat adibide. Benetan, barkatu batzuetan, ez daukat argi, nagoen ala naizen. Eta zorionez, hausnarketako bidea ere ematen digu. Bueno, bere izena da Jone Bengoa, eta bere Instagrama da sastraka.ilus. Eta hause gaurko proiektu gustatu zaizue? Asko, sastraka, jarraitu Instagramen eta... Beste kontu bat ere badauka dela, justo, sastraka.desilus, eta nire asko gustatzen zait. Bai, hoi da. Proiektu asko ditu. Beste baten akuarelak ere beak egiten ditu, eta guain saltzen hasi da. Eta beste da sastraka desiluz oso itzjoko politia. Desberdina dira, kontzeptuak, baino oso argazki kontzeptualak lantzen ditu gehien bat besten. Eta hemen, ilustrazioak, eta denetarik. Oso interesgarria. Eskerrik asko, Andrea. Ez da zer. Hurrengora arte. Maria, mila esker. Zuei. Beste behin, hemen txobetegatik. Eta beste behin oso eroso, así que... Mila esker. Lore, eskerrik asko zuri bedai. Eskerrik asko, ino. Hurrengo azkena izango da, gainera, Olatz, mila esker. Eskerrik asko zuei. Agor, eskerrik asko. Mila esker, atzean zaudeten ere? Ere bai, egia da, astutan auken, Itziar, June, Susana, Xordi, Edurne, eta Ainoa eta Eider ere bai, Mila esker, oin bai, agur. Agur, agur.